Duela 75 urte, bidaia bati ekin genion. Etzen soilik adreiluz, altzairuz, hormigoiz eta egurrez egindako bidea, baizik eta pertsonen esfortzuaz, konpromisoaz eta pasioaz eraikia. Iparragirre ilusioz jaio zen. Bizi, lan egin eta hazten garen espazioak hobetzeko ametsarekin. Gure baliorik handiena ez da eraikitzen duguna, hori posible egiten duena baizik. Iparragirreren bihotza izan diren eta diren pertsona guztiek beren arrastoa utzi dute. Eraikitzea talde lana da, eta gure taldea, gure indar eta nortasunik handiena. Ez ditugu soilik hormak eta egiturak altxatzen. Bizitzak inspiratu, babestu eta eraldatuko dituzten espazioak eraikitzen ditugu. Proiektu bakoitza konpromiso bat da. Bertan biziko, lan egingo eta haziko direnekin. Ideiak pizten diren lantokiak, jakintza edatzen den eskolak, berotasuna eta duintasuna etxe bihurtzen diren egoitzak, eraikitzen dugun guztia, pertsonentzat eta pertsonekin eraikia da. Iragana zahar berritzen dugu eraikin historikoetan. Eta orainari forma ematen diogu kiroldegietan, museoetan eta eguneko zentroetan, herritarrak elkartu eta hazten diren lekuetan. Gehien behar dutenentzako harrera eta laguntza guneak sortzen ditugu. Gizarte ehuna sendotuz eta ingurune seguru eta duina eskainiz. Eraikuntza bakoitza behar batetik abiatzen den istorioa da bizitzarako espazio bihurtzen dena. 75 urte ospatzea ohorea da, baina aldi berean etorkizunari begira hartzen dugun konpromisoa. Berrikuntzaren bidea urratzen jarraituko dugu, iraunkortasunari eta teknologiari ateak zabalduz. Baina, batez ere, pertsonak gure lanaren erdigunean jartzen jarraituko dugu. 75 urteko historia. 75 urteko ahalegina. 75 urte, harri bat bestearen gainean jarriz, Iparragirre gaur den hori eraiki arte. Eskerrik asko, bidaia honetan urratsa egin duzuen guztiei. Eta eskerrik asko, etorkizuna gurekin amestu, eraiki eta biziko duzuenei.